Nera ama da ni orain kontatzera noan historia honen protagonista, baina hala izan bertzuela erabaki dut, nik beti ikusi dudalako bera euskaldun guztiek eduki beharko genukeen konpromiso, beldur falta eta lotxa falta horren adierazle nagusi bezala, ez? Nera ama erizaina da, Donostiako ospitalean egiten du lan, eta duela 18-17 urte edo eskatu zioten mesedez bermatzeko berak bazuen nahikoa hizkuntza maila bere paziente guztiak euskara zartatzeko. Zer gertatzen da nera magarai hartan ez dela euskaldun osoa, baina ez bortitxu txiki bat egin zuen eta konpromiso hori hartu zuen bat orkizun batean euskaraz bizi eta euskaraz lan egitekoa, ez? Azterketa batzuk handitu behar izan zituen eta idako baten bezperan nire kuadriako mailiren ama galdetu intzion abertzen modu zera man eta zazen muzena, nera amak esan zion berak etzuela bat ere argi ikusten. Aurdun zegoela, etzela ondo sentitzen eta atzekila. Karo, Maiaren amak aluzinatu dintzun, pesantzion, ez da izango, Mari Jose, hor du nahi ama, zorionak. Bueno, 18 urte berandugo, nire ama profila gainditu ditu, nire ama euskeraz bizida, inungo lotxari gabe bizida oraindik, eta ni alaba bakarra naiz. Zergatik, nire ama ez zegoelako aurdun, nire ama urduri zegoelako.